2010ean Gipuzkoan azaldu zen lehenengo aldiz edo behintzat jakin izan du gendun Liztor Beltza aiatu zala Gipuzkoara. Hasiera-hasieratik aldundia hasi zen lanean udalekin kabiak eta liztorra kontrolatzeko. 2011ean protokolo bat finkatu genuen elkarlan hori egiteko eta jakiteko eragile guztiak nola jokatu behar genuen. Hasi ginen baita ere ikasten kabiak nola kendu behar zian, ze sistemak erabili behar genituen. Hori dana urte hauetan ikasi, jorratu eta aurrera eraman dugu, eta orain erabaki dugu hor ikasi duguna bideo batean sartzea. Batetik denontzako baliogarri izango dalako, ondo finkatzeko, orain arte egin duguna, aurrera behi da, baina baita ere jende berria etortzen denean, edo sartzen denean lanketa honetan, baita ere ukitzeko tresna bat ikasteko. Hori da azken batean bideo honen helburu nagusia. Espero dugu oso produktu egokia izatea, helburu horietarako, erakusteko, eta jendea ikasi ahal izateko urte guzti hauetan zer egin dugun eta aurrera behidea zer egin nahi dugun. Liztor asiarra. Vespa velutina nigritorax da intsektu honen izena. Euskeraz, Asiako liztorra edo liztor beltza bezala ezaguna. 17 eta 32 milimetro arteko luzera izan dezake. Burua beltza du eta aurpegia laranja kolorekoa. Toraxa eta sabelaldearen zati handiena ere beltz kolorekoa du. Ipurdialdea izan ezik, laranja horixka baita. Hankenpuntak hori kolorekoak eta iluntzen doaz gorputzera hurbildu ahala. Bi mila eta lauan Txinaren ekialdean ureratu zen itsasontzi batean sartu, eta norabide zuzenik gabe eman zion hasiera espezie inbaditzaile honek bere edapenari. Adituek diotenez, liztor erregina bakar bat izan zen Europara iritsi zena, mundu erdiko itsasoak zeharkatuz Bordeleko itsasportura heldu arte. Bertatik, kontinenteko 11 herrialde ezberdinetara zabaldu zen urte gutxiren buruan, 2008an Lapurdiko lurraldeetara iritsi zen arte. Liztor asiarra, espezie inbaditzaile izendatua dago, sortzen dituen kalteengatik. Izugarrizko sarraskiak eragiten ditu bertako erlezaintzaren sektorean. Zenbait kasuetan, erlauntzak ustutzeraino. Bertako erleak baitira, liztor beltzak kontsumitzen dituen intsektuen 65%. Ingurumenean ere badu eraginik. Beste hainbat intsekturen harraparia izateaz gain, bertako fruitu mota asko hondatzen baititu nekazaritzan ondorio kaltegarriak sortuz. Azkenik, gizakiek ere jasaten dituzte intsektu hauen erasoak, ziztada arriskutsuak direla eta. Otsaila martxo aldera, temperaturak epeltzen hasten direnean, negua gordeta pasaduten liztor erreginak lozorrotik esnatzen hasten dira. Gordelekutatik ateratzen dira eta lanean hasten dira. Horretarako energia behar dute, hau bezalako jalnekuak baliatzen dituzte energia lortzeko. Zuhaitzen izerdia xurgatuz, janari azukretuak hartzen dituzte eta horrek ahalbidetzen die hegan egitea eta lehen abia egiten hastea. Esan bezala, liztor erreginak bakarrik daude lehen abia hori egiten, beraiek hasten dira papera bildu eta abia sortzen, eta oso garrantzitsua da garai honetan trampak jartzea eta trampetan harrapatzea. Hori nola egin erakutsiko digu jarraian Marijo. Erraniko Galarreta auzoan gaude, otsaila bukaera da, eta gaur trampa testigo bat jarriko dugu, jakiteko ea liztor beltzaren erregin berriak hasi diran ateratzen. Goazen bajartzea? Música.
baina trampa jarriko dugu. Trampa testigo jartzeko leku hau aukeratu dugu, batetik kasko batean gehatzen denez, pentsatzen dugu pasoko lekua dela. Eta urtero oso emaitza onak ematen ditu. Orduan, jarriko dugu hemen, guain prestatu ingo dugu, lehenengo gauza, adarrontan jarriko dugu, oso altura politian gehatzen da, ez oso baju, baina ni iristen naiz trampa zintzilikatzeko, eta hola ez dut eskaileraren beharrik. Prestauko dugu trampa. Trampa mota desberdin asko daude, guk hau erabiltzen dugu. Beti jartzen diogu, udaleko ikurra norbaitek ikusten badu jakin dezala zeinek jarri duen eta ezin dala kendu, noski. Orduan, irekitzen dugu, erakargarri hau erabiltzen dugu, emaitza onak ematen ditu, urte batzuk daramakizkigu erabiltzen. Orduan, bota behar zaio, hemen jartzen du zenbaitekoa dosia dan. Orduan, hoi botatzen diogu, eta gero, urarekin osatzen dugu. Ura, hau ura bakarrik da. Hiru laurdenak, urarenak. Trampa tapatu. Hau ondo egin behar da, bestela, askatzen bazaigu, tramparik gabe gehauko gea. Zintzilikatzekoa jartzen diogu. Eta ja, adarretik zintzilikatu. Komeni da, eguzkia emango dion leku batean jartzea. Zen likidoa berotzen danean, usai gehiago botatzen du, eta horrela gehiago erakartzen die listorrei. Horrela, pres gehatzen da, hola utziko dugu, eta hemendik aste batea etorriko gea aztertzea ikusteko ia hasi dien ateratzen edo ez erreginak. Larregain sagardotegiaren onduan gaude. Duela lau aste, Galarretan jarri genuen trampa testigo bat, eta ikusi genuen erortzen hasia zeudela. Orduan, trampeatze garaia hasi da. Eta gaur, hemen jarrita dugun trampa berrituko dugu. Guain, hemen degun, trampa hau berrituko dugu. Orduan, hortako, hemen degun material guztia. Ura, zerrenda, zer hartu degun apuntatzeko. Eta egiten degun, lehenengo gauza, da, trampa jetxi. Hortako hemendik askatzen dugu. Eta, begiratu behar dugu, ia badagon listorren bat biziri dagona eta hor ega egiten. Kasuntan gaur ez da hori gertatzen, hotz handiak egin du, orduan listor gutxigo erortzen die ere, eta orduan ikusten badegu egadi jola baten bat, egiten dugu buelta batzuk eman, pixka bat zore behatzeko eta bustitzeko, eta behin hori indegula, azkar-azkar irikita buelta emango diogu trampari. Horrela, egatzegon hori azpian gehatuko da bustita. Trampa kontu handiz altxau, eta baten bat egoain dio mogitzen ari bada, zapaldu ingo dugu. Hontan ez dugu olakoik, baino, hemen dazkagu erori dienak. Orduan, guain, inbehar dugu zenbatu. Zenbait listor beltza, zenbait krabro, eta zenbait bestelako listorrak. Gaur hemen ditugu, bat, bi bertan utziko ditugu, bere usainak ere erakartzen dielako bestei.
iru, lau, bost, eta sei. Eta guain, erakartzailea bota behar diogu. Guk ja prestauta ekartzen dugu, bota diogu, honeaino, likidori eta gainontzekoa ura. Hola, prestauta ekartzen dugu, azkarrago egiten degulako. Botako diogu. Astu aurretik apuntatuko dugu, erori dana, kasu hontan izan die 6 listor beltza, krabrorik ez, bestelakorik ez. Krabroak eta bestelakoak berandugo hasten dira. Eta guain, itxiko dugu trampa, eta bere lekun zintzilikatuko dugu berriro. Hemen, eguzkia ematen dion leku batean, beruarekin usain gehiago botatzen dio eta gehiago erakartzen dio. Eta honekin, datorren aste arte ez dugu besterik egin behar. Ikusi dugun bezala, garrantzitsua da trampatzeak ongi egitea, izan ere, Asiako listorra espezie inbaditzailea dugu. Honela, kalte handiak sortzen ditu gure inguruan. Hoien artean, erlezaintzan sortzen duena dago, erleen harrapari handia da, eta hauek jatetik bizi da. Sarraski handiak egiten ditu udaran eta udazkenean, batzutan koloniak akabatzeraino. Biodibertsitatearen txatere kaltegarria da, somorro lagungarrien harraparia baita. Fruituak eta frutak ere ondatzen ditu, kalteak sortu sagar ondotan eta udare ondotan eta bar. Biodibertsitatearen txatere kaltegarria da, intsektu onuradunen harraparia delako, eta gizakien txatere kaltegarria izan daiteke egiten dituen ziztadeen gatik eta. Horregatik, aurkitzen ditugun abi primarioak kentzea garrantzitsua da. Orain ikusiko dugu hori nola egin daiteken Ramonen eskutik. Errenteria horeretan gaude, honei fanderia deitzen zaio auzo honei, irigune bada, hemen biztanle asko bizi dira, baina natura ere handia da. Zuhaitz asko, erreka, listorrak, maite duen eremu bada hau. Lehen urtean, abi asko gelditu ziren kendu gabe hemen, ikusi ez genitulako, eta errezeloa bagenun aurten ere azalduko zirela, eta horrela gertatu da. Ja, lehen abi primarioa azaldu hemen da, deitu digute gaur bertan, eta futbol zelaian daukagu. Bagoaz gure lanabesan bila, instrumentala hartu eta kentzera guaz. Bueno, iritsi gea, hemen dakagu gure instrumentala, hau da salabardoa, insektizidare ekarri dugu, insektizidantzako, ze fuerte xamarra da, ekarri dugu baita ere maskara bat eta bere filtroekin, segurtasun neurriak oso importanteak dira, eta honekin batera ere erabiltzen ditugu eskularruak. Esaten nuen bezala, oso importantea da guretzako erregina harrapatzea. Badakigu jakin hor dagoela, bino ezin duguna da utzi erregina kanpoan. Ziurtatu bergea, erregina kabi barruan dagoela kentzeko orduan. Hau beste metodo bat entzako ere balio du, eta orain ingo duguna da ikuskatu.
abia ikusiko dugu eta ea zenekin aldugun kendu. Konturatu gea, hemen dagoela abia, eta ikuskatu ondoren, ohartu gara, abia txikia izanik, 5-8 cm, jada umeak dituela. Orduan ez dago erregina bakarrik. Ohartu gara ere, hainbat metodokin kentzeko zaila daukagula. Adibidez, pote honekin kentzerik badago, baina zapala kroska asko ditu eta neke zarrapatuko genuke ondo. Beraz, salabardoa erabiliko dugu. Hoi da guretzako metodo seguruenetako bat. Salabardoa eta kasu honetan gauez egingo dugu. Leno esan dudan bezala, ez dago erregina bakarrik eta denak harrapatu nahi ditugu. Beraz, itxoin beharko dugu, laizter ilunduko dueta. Gau iritsi da, kentzeko ordua daukagu, hemen argia argitsu dago, izan ere kabia ondoan daukagu, ez dugu nahi argia kabira joateko, gertalitekelako akaso erregina eskapo egitea. Orduan hemen daukagu pozoina, insektizi dau, hau botako diogu xulotik, lehen abia xulua bian dauka, orduan hortikan botako diogu, eta gero salabardoarekin tapatuko diogu zulo hori, etorri ez dadin bueltan eta hor gelditzeko. Segurtasun neurri bezala, hemen dakagu kareta edo maskara bere filtroekin, jarriko duguna, noski, eskularruak ere, beti eskura, produktu hauekin ez dakiguta zer dakaten eta oso importantea da segurtasun neurriak zorrotzak eramatea. Ben eskularrua jarrita, pozoina, ze gelditzen zaigu, argia, bazpare eramango dugu argi txiki bat, eta poltsa bat gero lehen kabia bertan sartzeko. Beraz, pres gaude, lehen abia hau kentzeko. Bagoaz! Bagoaz aurrera, ja azkeneko pausa daukagu, argitu dugu abia eta lehenbailen kentzea komeni da. Hortaz, lehenbizikoa, salabardoa jarri, ez utzi ateratzen, eta gero, pozoin pixka bota. Erregina hor dago, ikusten duzute, eta hil dugu. Erregina bertan dago, harrapatu dugu. Hori da importantea, erregina harrapatzea. Ikusi duzue, zulua, bi handakala, eta bat bino gehiago daudela. Esaten genuen, umeak badaudela jada. Hemen dakagu lehen kabia. Ezako boni pozoi gehiegi botzea, nahiko bota diogu, eta gero ikusiko dugu, haber arrautzak egina dituen, zema dauden, zema kume. Hemen dakagu lehen abio hau, zatitu egin dugu, hautsi, hau zelulosa edo papera modukoa da, kolore diferenteak eukitzen dituzte, segun ze arboletan eta hartzen dituzten euren sustantziak, hau egiteko. Hemen ditugu larbak, bizi-bizirik, hemen metamorfosia ematen da, eta erlekumeak edo listorkumeak, kasu honetan, sortzen dira. Hemen ditugu 5, azkenean, 5 listorkume, eta hemen erregina daukagu, erregina handiena, beraz, ondo atera zaigu, erregina hartu dugu, famili guztia, eta garantia guztiakin gau ez egin dugulako. Beraz, hemen amaitzen da gaurko lana. Ramonek kendu duen lehen abi hori, gizakearen
inguruan agertzen da oso sarri. Maite dituzte eraikinak, etxe bizitzak eta horrelako leku babestuak. Sasitartean ere maiz egiten dituzte lehen gabi hauek. Hor babesa aurkitzen dute eta kabia handitzen jarraitzeko aukera izaten dute. Baina iristen da momentu bat, kabi horrek asko handitu behar duena, bigarren kabia edo behin betiko kabia egin beharko dutena, eta orduan erabaki beharko dute edo lekuz mugitzea bigarren kabi hori egiteko, edo bertan geratzea eta bertan handitzen joatea. Leku itxian baldin badago lehen gabi hori, mugitu egiten dira espazio zabalagoen bila. Horrela, oso sarri aukeratzen dituzte zuhaitzen enborrak, alturan egiten dituzte gehienetan kabiak, baina baita ere etxe bizitzak, teilatu azpiak, balkoi azpiak, eraikin hutsak eta abar. Eta azken urteetan lurzoruan ere aurkitzen ditugu abi horiek. Orain ikusiko dugu Marijok eta Ramonek nola kentzen duten bigarren abia bat bertiga erabilita. Bueno, Errenteria horeretan gaude, Monja komentu batean, Agustinetako hain zuzen, hirigune handi bada, Errenteria ezagutzen duzute, eta urte sasoia aurrera dijoanez, uztaila hasieran gaude eta gure ustetan bigarren abi bat izan liteke aurkituko duguna gaur hemen. Ustera goaz, aber zer aurkitzen dugun. Abia hor daukagu, Marijo. Bigarren abia da, pentsatzen genuna egia da, beraz. Ikusten dugu zulua nola daukan ertz batean, lehen abiak beti gora zaukan, azpian. Eta seguruenik abia hau, lehen abia akaso horre ongo zen eta garatu egin dute, beste kasotan gertatzen da ere, beste leku batean egin eta bertara etortzea. Oso leku girizia da, eguzkitsua, epela, hori gustatzen zaie, beraiei. Eta erabaki dugu hori kentzeko metodo asko daude, baina igual pozoina sartuko digula. Izan ere ez dago inungo arriskurik, pozoina sartu eta bi edo hiru egunetara hiltzen dira, beraiek utxatuta, eta pertigak ekarri ditugu eta hori egingo dugu, pozoina sartuko digu. Biozidan nasketa indarko dugu, lehenbizin ondo babestuko naiz, eskularruak behar ditugu. Maskara behar da vaporentzako filtroa duena. Eta guai, biozidan, matabik sartu behar dugu. Kabi hau txikia denez, litro batekin nahikoa izango dugu. Orduan, hau da, 10 jartzen duen neurria. Eta ura litro bat. Honek litro eta erdi du. Gutxi gora bera, horrela. Orain ja, biozidan astuta dagola, prestatuko dugu pertiga. Pertiga zuntzezkoa da, asko luzatzen da eta gutxi pisatzen du. Oso erosoa da. Jarri behar diogu
bere tutua. Kabiaren distantzia ikusita, honekin nahikoa izango dugu. Entxufe azkarran bitartez, alde bat. Eta matabira ere, entxufe azkarran bitartez. Olaxe. Bai, lehenbizin jarri behar dugu hau. Ola barruko tramoak ez dira hemendik aterako. Eta guain, jungo geha luzatzen, behar dugun hainan. Behar da luzatu eta estutu. Luzatu eta estutu. A ber, etxain, muturra lagundu jozu tutuari sartzen. Hemen dago muturra. Holaxe. Hoi da. Zenba metro ditu honek, Marijo? 8 metro hartzen ditu. Hola. Beste tramoa. Eta hau, azken tramoa. Zenba eta urruti egon gu haue? Bai, honek ematen dugu aukera, nahiko urrutitek egiteko. Orduan oso metodo seguru haiten da. Ale ere, trajea jantzi behar da. Bale, bai. Zer nazten dienean ateratzen eta erortzen, arrisko dugu gure gainean erortzeko. Zakua irekiko dugu, traje atera eta lotu. Traje bereziak dira. Oso potoloak, zen hauen estena nahiko luzea da. Orduan erlezainek erabiltzen duten adibidez ez du balio. Megi da, eta hau da oso potoloa eta oso zabala. Zeren bakarrik beak dakan potoltasunakin ez da nahikoa, ez dena pasa egiten du. Orduan zabal-zabala gehatu behar du. Bestela traje honekin oso ondo babestuta gehatzen geha. Jantzi egea, eta ikusten duzute trajeak, hiru zati ditu. Hau txapela da, guk ere filtroa jartzen ditugu. Eta pertiga erabili behar dugunez, ondo ikuskatu dugu ez kablerik eta ez arriskurik egotea. Eta hasiko egea, hor daukagun pozoin hori, biozida hori, hor barruan sartzen. Orokorrean, bi pertika edo agamota erabili ohi ditugu gure herrialdean. 8 metro arteko karbonozko pertika motza, edo 20 eta 22 metro neurtzera iritsi daiteken aluminiozko pertika. 2020ko kanpainan, ia abien 126 kendu ziren metodo honekin, eta bigarren abiak suntxitzeko gehien erabili den metodoa izan da. Behin biozida sartuta, abia bertan utzi daiteke. Horrela, kanpoan gelditutako liztorrak abian sartzerakoan, biozidarekin kutsatuko dira. Segurtasun neurri zorrotzak bermatu behar dira. Besteak beste, argindar kablerik ez egotea inguruan, biozida dosi egokia sartzea bietan, eta ibai edo urguneetatik urrun egotea. Azkenik, liztorren ziztadak ekiditeko, horretarako egokitutako jantziak erabili behar dira. Izan ere, askotan, liztorrek aga jarraitzen baitute. Ahaztu gabe filtrodun musukoak janztea,
erabiliko den produktua, kaltegarria izan daitekeelako arnas aparatuarentzat. Gomendagarria da lana bi pertsonen artean burutzea. Pertika luzeak errazago erabiltzeko, eta adarrek sortu ditzaketen trabak egoki ganditu ahal izateko. Pertikako metodoak mugatu egiten gaitu altuera handietan aurkitzen diren abiak suntxitzeko. Horregatik, metodo berriak ari gara ikertzen, eta horietako bat, paintball deituriko praktikan erabiltzen den eskopetarekin biozida bolatxoak jaurtitzea da. Marijok deitu digu, bigarren kabi bat omen daula hemen merkai hartzunen, errenteriako aldean, altza batean, zuaitz batean, nahiko goian omen dago eta poste elektrikoen kablen artean. Horregatik erabaki dugu paintballeko sistema erabiltzea, pelotak jaurtiki poltsara eta pelota horiek egongo dira pozoinez beteta, eta ja, poltsan sartzen ditugu. Kaixo, Marijo! Kaixo, Ramon! Zer modu, zungi? Nun dago kabia ba? Nahiko alrebesa. Den horre, zuaitz hortan, altue dago, ederra da, baino kableak ditugu. Argindarreko kableak, orrindarra, orduan, plataformarekin egiteko oso arriskutsua. Hemen ezin da plataforma sartu. Eta ze sistema erabiliko dugu? Nik uste paintballarekin egiteko oso egokia dela. Prestatuko dugu materiala. Ondo. A ber, eskularrua jantzi behar die, bola horiek biozida dutelako, eta hori pozoin bada. Eta gero, tiro itxekoan ere, musukoa jarriko dugu, bazpare ziplistinak erortzen dira. Oso, no? Hau da, markadora, honekin ingo dugu, inbertzaio, lehenbizin, kainoia sartu, bere leku ondo jarri, hor dijo, guain jarriko diogu, hau dijo, aize konprimituarekin. Eta aire konprimitua boteiana zuek kargatzen duzue? Bai, guk dugu konpresore txiki bat, eta horrekin 10 minututan edo betetzen dugu botila. Ziurtatu behar da beti, segurua jarrita dula. Oso, no? Segurua jarrita du, eta guain ingo dugu, hau kargatu. Hemen ditut biozida bolak, eta kargatu behar die zentzu honetan. Ah, daukaten norabide bat. Hoxe, justo pestainatxo hortan hor irekia dagona. Bola hauek zer daude, izoztutak? Bai, hau da, iten da lehenbizin nahasketa, matabiarekin, pertigarekin erabiltzen denean bezala, berdin-berdin, eta sartzen da zea kartutxotxo hauetan, hiru bolatxokin. Hiru bolatxo horiek die norabidea erresago emateko zuzenago eta urrutiago joeten die hauekin ere. Ados. Ta behin hau kargatu deula. Hola, sartzen dugu bere leku. Hola, klakindu. Hau ja pres dago tiroiteko. Eta guain kontuan hartu behar dugu. Beti bi pertsona jun behar dugu listor beltzan kabiak inaktibatzea. Naiz eta laguntzarik beharrez izan lana egiteko seguridadengatik. Seguridadengatik. Zerbait gertatu ezkeo beste badago. Orduan, beste hori egongo da. Insektizidarekin bazpare. Bazpare. Eta kapelak ere eskura. Zeren beraiek ez die etortzen gui erasotzea. Ez dakite erasoa nondik datorren.
baino behin biozida sartu degula kabian. Bai, denak aterako dira. Hori da, eta ateratzen dira erri hilda askok, eta bapatean eroritzen dira. Eta gure gainean erortzeko arriskua dago. Bai. Eta ordun kapela hauek jantziko genituzke. Seguridadegatik ere. Hori da, hori da. Osondo. Eta ordun ja, dena prest dugu. Listo daukazu. Hasiko geha ordun, bale? Osondo. Bueno, ya dena prestatu dugu, guazen area, eta ingo dugu nik botako dizkio tiro batzuk eta gerozuk, insektizida ere eramango dugu, bazpare, guazen. A ber, nik uste dut, a ber, nola ikusten da kabia, ba, hemen dik ondo ibiliko gehala. Bai, adar gutxi daude, bai. Eldu jazu pixka bat, bai. Maskarila jantziko dut. Antiojoa bat dituzu? Antiojoa jantzita. Guain, segurua kendu. Eta venga. Emaitza onak eman dituen metodo berria da. Naiz eta esperimentazio fasean egon, abiak suntzitzeko beste metodo batzuk ordezka ditzake. Adibidez, eizarako eskopetarekin edo agekin egin ohi direnak. Gainera, modu berri honekin, aurreko metodoek sortu ditzaketen oztopoak ekiditen dira. Adibidez, argindarraren lineak abien irisgarritasuna oztopatzea. Abi handietan, gutxienez, 20 pilota sartu behar izaten dira eraginkortasuna bermatzeko. Bueno, guen Ramon, zure txanda. Oso ondo. A ber, karri hau, hau. Karriko dut hau. Jantzi. Gintio joak. Tori hau. Seguruak enduta dago. Bai. Zenbait egoeretan ordea, ezin dira erabili ez pertikak, ez eta bestelako neurriak abiak desaktibatzeko. Batipat iriguneetan eta erreka eta ibai hartzetan. Kasu horietan, suhiltzaileen parte hartzea izango litzateke gomendagarriena. Irungo suhiltzaileen etxean gaude, izan ere Errenteria Horeretan abi bat aurkitu dugu, nun guk ezin dugun kendu, ez ditugulako baliabiderik. Orduan laguntza eske etorri gea, eta ea, zer esaten diguten ba. Zer daukazu, Ibon? Daukago listo horkabi bat. Gaur ere, tokatzen da. Kaixo, egunon! Kaixo, gari! Kaixo, Ramon! Ongi, zuke bai. Baita. Zer daukazu gaur guretzako? Bueno, ba, gaur Errenteriako udalerritik nator, eta daukagu kabi bat, handi bat, bigarren kabi bat. Justo dago erreka baten gainean, ezin dugu pozoina sartu eta altura handi xamarra. Du bezgera iristen. Zer dago, zuhaitz baten? Zuhaitz batean dago, platan ondo batean.
badakizu normalian baldintza batzu, ez? Batzu bete behar ditu lagu bai, juteko baldintzak eta baldintzak irakurri nituen eta adibidez etxe bizitzak inguruan daude. Etxe bizitza pila bat daude, umen bai. Solas lekuak. Esaten vale. Digu altueran dagola, baina bai, 23 metro izango dira. Guk bentsat ez ditugu baliabiderik. Bai. Eta gero ba hori, bai, jende asko ibiltzen den leku bada eta uste dut azkarre kendu behar ditugu da. Erretiratu behar da bia edo utzi esakegu, bak ez daukagula aukera baitare bertan usteko, marka batzu bai, behizu baitan, ez dugu puzaina sartu ze erreka dago, eta vale, erreka hortan puzaina erortzen bada, ba, arriskua bai. Sartuko dugu. Kamioia sartzeko leku iba dago? Edo? Bai, neurtu dugu eta 4 metro badaude, bai. Hormigonatuta dago, zabaleran, bai, eta ez dago arriskurik. Vale, eta ordeka da, edo aldapatxua? Ordeka, edo... ordeka da, vale. Eta... Vale. Orduan... Ni ez, Udaltzainaga Udaltzainaga abisatuta daude eta lekua ja itxita dago, ba. Bazuek iritsi eta kendu alizateko, alik eta azkarren. Zuentzako ere hobe, beste abisoma baldin badakazue eta badakigu nola dute zaten. Vale, orduan egin beharko litzake, gora joan, abia, bueno, pozoinduta bildu, hori da. Eta eraman egingo dugu. Hori da, oso. Vale, perfecto. Vale. Estatu bitu igual gauzak igual, estatu bitu. Lehenbailen ez? Bai, hauazen ba. Zuk hartuko duzu kotxe egon? Bai, nik eraman gau. Orduan, Ibon, urtean zehar asko kentzen dituzue, o nola di joa, aurtengo bai, kompainia? Bai, bai, bueno, orain bola hontan, bai, ze kontua da, hasieran ba, osto artean, da ez diala ikusten. Orduan, abisuak ere urriak izaten ditu. Baina, orain udazkenean, da, ostoak eta eruditzen dianean, bai, jendeak ikusiten dizkik eta ja atentzioa deitzen dik eta abisu dezente zeuzkeo. Zuek hartzen dezuten ere mua, hemen dik Irunetik Pasaia bitartean da, ez da? Hori da. Donibane... Pasai... Pasai Donibane... Hondarribi, Irun, Oiartzun... Eta hori ere, eta... Eta aurten adibidez, abi gehienak non kendu dituzuen? Nik uste Hondarribi aldian izan diela gehientsunak. Bueno, baita ere hori da udalak edo udaltzainek edo ba igual abisu, bueno, behaiek antolaketa ez daukate agian horeretan bezala eta ez dituzte hain arreskentzen eta bueno, ezagik medio gutxiago dauzkatelako. Orduan, abisu gehiago dauzkagu. Eta lanak gehienak gau ez egiten duzute? Bai. Segun hona suertatzen da. Ez, hombre, egokiena da gau ez. Gau ez edo, bueno, iluntzean egitea. Eta listor guztiak, ja, abira etortzen dira, ba, lotara, ba, hotzagatik, eta ja, denak biltzen dian, eta efekto gehiena orduan txegiten du. Hala, bueno, ziurtatzen dugu, batetik, ba, aktibidade ez da hori gure arriskurako, ba, bueno, ba, pixka bat, guretzako seguruago dela. Eta horrez aparte, zenbat eta gehiago egon barruan, ba, ziurtatzen dugu, denak akabatzen ditugula. Bai. Egia da jendea saldatu ingo da ez, beldurte ingo da ez ikusita. Bai. Normalean oso hurbil abitik hurbil ba aldin bagabiltza ba bai dagoela arrisku hori, ez? Erasoena. Ez pagaude hain hurbil eta bueno, ikusten badegu listorren bat ez da oso normala erasotzea. Eta zuekin harremanetan jartzeko ba hori bizilagunak zitute zuen egoitzara etxera deitu. Batzu deitzen dute, baina guk bideratu behar ditugu udaletxetara.
Orduan, deitzen badu horeretako batek, edo jertzungo batek, esaten dugu, ba, karri harremanetan udaletxearekin, edo udaltzaingoarekin, zure herriko udaltzaingoarekin, eta berak esango dizu nola egin behar den. Orduan, protokoloa da, lehenengo udaletxeak hartzen du abisua, joaten da begiratzera, begiratzen du bere bitartekoekin kendu dezaken, edo pozoindu dezaken, eta ia, ezin badu, ba, horritxo bat betetzen du, non baldintza batzuk agertzen dian, eta baldintza horiek betetzen dienean, ja, abisatzen digute guri. Ikusi duk? Bai. Horrean dago. Ingo ia neurtu, ia ondo iristen gean. Bai. Eta bertze distantzita don. Justo bileko, bai. Bai, nahiko larri. Justo. Bo, bidea nahiko garbia dago, ez? Autoskelarekin iristeko. Bai. Igual aldarren bat, igual hor bukaeran kendu barko da. Moztu berko da, adarra bat. Baina, bestela nahiko garbia dago. Eta ikusten da aktibidea badagoela, ikusten duzu, sartu tatera idira. Bai, horrendik hain mugimendua bada. Lurniko abera autoskela honekin izten garen, baina... Zenba metro dira, Ibon, txura bera. Justo. Ba, hogeita lau metro. Hogeita lau. Neko, justu, bai. Ba, eskailera hau hogeita laukoa dek. Metroko margena bat zeuko hau, baina, bueno, aurreko adar hori kendu. Aurreko adarra kendu eta gu kabiak kendu ingo duzue. Bai. Bertaren joango gaituk, pozo induko jau, eta biozideakin, eta gero, bueno, daukan zulotxoa ere tapatu, ez irteteko, eta gero adarrak moztu eta erretiratu ingo jau. Hemen erreka daukagu, orduan. Bai, hori da arriskua, ba, bueno. Alik eta gutxen arabili. Hori da, bai. Horaztokia, bide gorria. Vale, ba, martxan jarriko gea. Oso ondo. Suhiltzaileei berez, ez dagokie hiriguneetan 15 metro baino gutxiagoko altueran dauden abiak desaktibatzea. Lau dira gertatu beharreko egoerak, larrialdi gisa katalogatu eta suhiltzaileek prozesuan parte hartu ahal izateko. Lehenengo egoera. Abiak lurretik desaktibatu ezin direnean, ez esku eskailerarekin, ez eta udaleko zerbitzu, brigada edo bestelako eragileen eskura dauden makinekin. Adibidez, garabiak eta plataformak. Bigarren egoera. Eztenean gomendagarria beste metodo batzuk erabiltzea, tiroak eta trampak besteak beste, bai ingurunean eta baita inguruko instalazioetan ere sortu ditzaketan kalteengatik. Hirugarren egoera. Premia handiz desaktibatu behar denean. Kokalekuagatik, bertako jardueragatik, osasunari eragin dakiokeen kalteagatik, edo dagoeneko herritarrek jasandako ondorioengatik. Laugarren egoera. Babes neurri bereziak hartu behar direnean, abiaren edo inguruaren ezaugarri bereziengatik. Hala nola, tentsio elektrikoa, eroan bideak eta erregaien biltegiak. Bada ordea salbuespenik. Izan ere, larrialdi gisa katalogatu beharrik gabe,
suhiltzaileek irisgarritasun ona duen lekuan ere parte hartu dezakete. Horrela, erabili beharreko eskailera kamioia jarri eta beste esku hartze batera joan behar izan ezkero, 5 minututan erabilitako baliabide guztiak jasotzeko aukera ematen die. Aurreko bideoan ikusi dugun bezala, suhiltzaileek kendu duten abia horrelako abia bada. Bigarren abia edo behin betiko abia. Udara hasieran abien tamaina baloi baten antzekoa da, eta denborarekin listor kopurua handitu ahala, abi hori ere handitzen joaten da. Hemen ikusten duzuen abi handi bat eden tamaina hartu arte. 60-80 cm inguru eduki ditzakete eta barruan milaka listor heldu eta milaka larba egon daitezke. Larbak hemengo gelatxo hauetan egoten dira, erreginak hor ipintzen ditu arrautzak eta horietatik larbak ateratzen dira, eta hemengo piso desberdin hauetan daude larbak mailakatuta. Listor helduak hor tartean ibiltzen dira, eta hori guztia zelulosazko kapa honekin estalita dago. Sarrera inguru honetan izango zuen saietz batera begiratuz. Iraila urrian esan dugu sortzen direla hurrengo urteko erreginak eta fundatzaileak izango direnak, eta orduan ere sortzen dira listor arrak, estalketan parte hartzeko. Listor erregin berri horien estalketak gertatu ondoren, eta hauek negua pasatzeko nahiko erreserba bildu ondoren, zikloa bukatzen joaten da. Udazkenean zuhaitzen hostoak eroria ala, agerian geratzen dira Asiako listorrak egindako abiak. Horregatik, garai hau da egokiena hauek deusezteko. Euria eta hotzarekin batera, abi hauetan bizi diren listorren kopurua gutxitu egingo da. Eta erregina zaharra hil egiten da. Hau gertatu eta aste batzuetara, listor langileak ere desagertu egingo dira abia utxik uzten dutelarik. Aurretik, bertan sortutako listor erregina gazteak, negua pasatzeko gordeleku bila hasiko dira. Honela, datorren urtean, abia primarioak sortuko dituzten erregina fundatzaileak izango dira. Gordeleku gustokoenak lurtzorua, telatuak eta aurki ditzaketen egur pilak izango dira. Bertan negua babesean pasa eta zikloari amaiera emango diote.